Zipretarrei oraindik gogor egiten zaie bizi duten egoera sinistea, erreskatearen zati bat euren aurrezkiekin ordaintzea. Haserre handia erakusten dute kutxa automatikoetan ilara egin bitartean. Onartezina da, jendea engainatu dute gordailuak ez direla ikutuko esanez. Zergaitik kendu behar digute dirua? Lan egin, aurreztu eta orain dirua kentzera datoz? Bihar jai dute Zipren, baina asteartean ere ez dituzte zabalduko bankuak. Ordurako dago iragarrita kontuetatik dirua kentzen hastea. 6,75 100.000 euro baino gutxiago dutenei eta 9,9,9 gehiago dutenei. Behin ordaindu beharko dute eta ez da inor libratuko. Bankuek ondo lotuta dituzte aurrezkiak eta asteburu honetan ezin da internetez diru transferentziarik egin. Gobernuak bilera egin du gaur gaia aztertzeko eta parlamentuak bihar arte atzeratu du larunbatean Bruselan lortutako akordioaren bozketa. Ikusteko dago Zipreko erreskateak ze eragin duen Europako burtsetan bihar ateak zabaltzen dituztenean.